Bi edo hiru gizon armatu, zugana etorri, indarrez hartu eta autoz eramaten zaituzte babesik gabeko eremu batera. Han, ideologia politikoko galderak egiten dizkizute. Eta eraso egiten dizute. Eta bortxatu. Eta akaso, hil. Hori gertatu zen 1979ko azaroaren 14tik 1980ko maiatzaren 7 Euskal Herrian. Motivazio politikoko 9 bortxaketa, 2 hilketa eta hainbat eraso gertatu ziren inguru hauetan. Errenteritik bost bizon direldu, bostek ninduten hortxetin guratu, kristianoz ninduten desonratu, jokalaban ez sarraskitu, nintzelari lurreratu, bostek ninduten violatu. Alaberga Kaputxino eta auzoan adibidez, 1979ko azaroaren 14an. 16 urteko neska bat mutil lagunarekin paseatzen ari zen. 2 gizon armatu paretaren kontra jarri zuten bikotea. Erasotzaileetako batek beste norabait eraman zuen mutila. Gero, neska hartu eta autoz tunel alderantz joan ziren, Lezorantz. Han, biluztea behartu eta bortxatu egin zuten neska. Eraso egin ondoren errenterian utzi zuten eta mehatxu egin zieten ezer ez kontatzeko. Abenduaren 15ean errenteriako udal hiltegiaren inguruan emakume bat auto batean sartu, berriz ere Lezoko tunelerantz eraman eta 2 lagunek bortxatu zutenan. Urtarrilaren 4an 3 gizonezkok irungo emakume bat bortxatu zuten. Eta horrelako gehiago eta gehiago eta gehiago. Modus operandia bera zen beti. Emakume bat apartatu, auto batean sartu, bortxatu eta nonbait utzi. Askotan, Espainiako talde armatuek eta bataion basko espainolek hartzen zituzten bere gain erasoak. El País egunkarian argitaratutako albiste batean zioten moduan ezaugarriek argi erakusten zuten ultraeskuindarrak zirela. Carmele Santos garai hartako talde feminista batean zegoen. Ziur dago polizia zela eta esan du borroka hori oso gogorra izan zela. Aktibo politiko izan zitezkenen kontrako erasoak izan ziren. Garai hartan talde feministak antolatzen eta indartzen hasiak ziren Euskal Herrian. Bortxaketa salaketak ere asko ugaritu ziren. Era berean, abortatzeko eskubidearen aldeko borroka indartsu zegoen eta gatazka politikoa berriz sutan. Urte horietan guztietan gertatutakoa jasotzen da argitu zen txostenean. Izan ere, Nerea Barjolak aurkezpenean esan bezala, narratiba bat ulertzen eta politizatzen dugunean, testuingurua jartzen diogunean, bidea egiten ari gara erreparazioari dagokionez.